Nagore Alkorta, egunon. Egunon. Entzun zaitugu, azalpenak ematen, azan Soreasu antzokian bildutako herritarrei. Zer moduz joan zen, atzoko batzarra? Ze balorazio egiten duzu? Ze balorazio egiten du Azpeitiko alkateak? Bai, esan dezuten bezala batzarra, hiru orduz du zautzen. Zuen hitzek hartuko ditutez, 3 orduko garrantasun ariketa bat, eta aldeotatik balorazio positiboik dagokiko, Soreasu antzokia Azpeitiarrez metetzalako, eta akizan deuz, asamblea honek, batzar honek helburukiko idazula, alde batetik piasme egitasmo ingurun guk momentu honetan dauken informazioa herritarren esku guztie, eta bestetik, eraontako egitasmo baten aurrinez, udal gobernurtzela dauken gure iritzike, gero, pisket, edo hausnarketak konpartiun egin herritarrekin. Beraz, valorazio positibo egiten dugu, ikusten dugu, zen baiten Azpeitiarrez doia bere posizio edo markauta juitzila batzarra, baina ikusi ginez, beste mutzu honi bazaola, batzarra entzuteko asmoz funtzala, informazio jasoteko asmoz, eta ero horren baitan ez, beste iritzi konsolido bat egin izan. Alde zatiko gintzat, gustago den. Galdera asko izan ziren, hoietako batzuk jaso ahal izan ditugu. Hegaztien eta pase desente uste daola hor dagoen bizitza ingurunea. Bideun lehenengo gauzi jartzezuna da, nork erabaki behar du gure etorkizuna, eta nik beste galdera bat. Norueguk, lurrek eta gure baliabidik ez die oso ugarisek, adibidez Noruegan petroleu eta ziren kezka nagusiak nagore. Ingurumenarekin lotutakoak, plangintzari buruzkoak, nolakoak izan ziren? Kezkak edo kexak, alde ezberditek etorri zan, ustezko ingurumen impactutik etorri ziela, ez nolabait zenbaitek edo zalantzan jartzen dulako ingurubide naturaletan ez, olako okupazio bat eitia, eta horren aurrin, eta entzuten deuna da, realiade bat dakeula, datu batzuk dazkeula, larrialdi klimatiko baten aurren gaudela, eta ez balina deuen neurrik hartzen amildegi baten bera guzela. Guk elur batzuk nazko betetzeko, horien artien deskarbonizazioak, ezin dugu jarraitu gai fosilek hartzen, horrek izugarrizko kaltik sortzen dugu, eta ulertzen dugu da, transizio energetiko momentutetik horrek ekin berri dugula, berriztagarrien eskutik. Baina bai ekarretzen dugu, ez gaudela eusin berriztagarrien alde, baizik eta nola baitez, herritarrak parte izango dien modelo bat sustatzen dira berriztagarrien alde. Esango zenuke, asetuta irten zirela herritarrak? Horrere entzun ditugu etenak eta protestak izan ziren aurretik, ondoren? Bai, nik harretaran apin posizio ezberdinek ikusten nik uste aurkako konzentrazio dinotzinak edo eta jadanik ez, jarrera oso definitazokren herritarrak jarrera berdinekin atzea zila asamblea ospa ondoren, eta nik uste beste kolektibo hau bat egontzala ez, informazio hori jasozula, eta utxitinez ez gaur gaugin edo gaurko gunez hausnarketarako datu gehiago izan ditula, eta esan berrez baita ere, batzar ondoren nesu ezberdinek jasotzen ditugula, eta jendie bentzete horrekoren usteak ez, garrantasunarik eta hori eskertu intzula, txalako horreza, eta lotatik, gure nahiek edo asektutzat eman ditzazkegu, baina bide hau bilbide hasiera bakarri dela, eta mendiken aurra rekorrido asko izango dula, eta segurazki ez, herritarrakin bilera bat baino gehiago inberko du. Bai, etzen zehaztu alare datuak eta eman ziren arren, eta azalpenak eman ziren arren, zenbat izango diren aizerrotak proiektuak aurrera egingo badu, nolakoak izango diren, ez da non kokatuko lirateken ere, bada hori aurreratzerik, datu horiek badauzka udalak? Irailina baitu dinakaritzatik ja publikoki zenbaiten datu publikauzien, egile da, kontuz egile bernada komunikabitan ze publikatzen da, ze horrein diken ez da kokapen definitibo erabakita, esan emitzela proiektu guztia horrelak eta gazte baten dago, horrein diken autorizazioa administrazio horrek eskoat beharrezko da, izan da eskaera batein behar da, horrelako leku baten horrelako instalazioa jartzeko, eskaera hori kongurrutik deskonpunduko da, eta beraz hendik ere muitek ez daude formalki reservauta. Baina badaude nola batxa aipatuta edo zehaztuta zein izan daitezken? Kokaten provisional batzuk daude. Zeintzuk? Arauntzako eremu eta audri hau zuen, zandaran noskiko kokapen provisional daude, aurretiazko azterketa batzuk dengielako, baina indiken ez, beste uste bete edo iramuluken azterketaten inberkoa, jakiteko benetan ez, hasierako aizenberketa horiek bideragarrik dien, bideragartasun tekniko hori ingoritzateken, eta baita ere horren batzaren komentza zaun bezala, txori dienen flotazio nahiko potentia eremu horretan, eta aldotatik baita ere, adizona edo deikin zaion estudioan martxan dago, estudio horreko indiken uste beteko iraupena izango du, horatik zaten dugu ez, dana itien daola,
pena bat baitere ematen dugu ez, egitasmo soil batekin komunikabideen atera izanak, zorkeren hola baitez, batzaran egitura eta formak ere baldintza dintzitun. Zein izango dira urrengo urratsak, bilerarik edo aurrikusi duzue, bastakit esate batera Jaurlaritzarekin edo Estazkarfekin berarekin? Bai, egile esan da, batzarain ondoren bertanen komentaukenun, hau hasiera baten esterik ez dara, eta honek hasiera eman berdiola erronda ezberdinei, bilera ezberdinei, guia horretik ez, bilera batzuk egin dazkegu Estazkar enpresakin, noski behekin bilera egiten jarraituko deula, baina garrantzitsuena eta herritarra izabaldu zitzaien ez, erronda ditiko deu, herritarrak justu ez instalazio egundatik, azertauta sorte da ulizken pertsonakin ere bilerak egin ditugu, herriko enpresakin ere bai, gu momentuntan eredu hau aztertzen aigea berriztagarrik instalatzeko eredu demokratikoa, ze forma bide zein daitekeen, eta noski presgabe itziteko baita erakunde publikokin, eta nola ez, eskolaren ingenieri erakundekin ere bai. Nagore Alkorta, Azpeitiko udalak jarrera zaldatu du? Eolikoekiko? Asamblean ondoren? Ez, proiektu hau aurkeztu eta gero. Ez guk izan deuna da, jarrera zen ez debaldo, guk esaten deuna da transizio energetiko inberdala, berriztagarrien bideztik inberdala, baino, ez edozein eratan, ez edozein modutan, esaten dena da beharrezko dela eredu bat zeinetan posibilak dan jabetza partekazio, zeinetan herritaran interesak denestin dien, momentu honetan segulako dependentzia dakeu kanpotik ekartzen den energiaz, baina baita ere bertan produzitzen den energiaz, bertako enpresa gigantetaz, eta uste dugu ez, eredun lanketa hori beharrezko dela, guk ez da gure posizio aldaten, esaten duna da, eredu horren lanketan aurra segin nahi dola, eta nahiko genuke guzti hau herritarrakin batea egitea. Nagore Alkorta, eskerrik asko Euskadi Irratiaren deia erantzutegatik. Eskerrik asko.